Haurdunaldi, erditze eta erditze ondokoa. Edoskitzeari buruzko bideo hauetan, zure haurtxoari bularra behar bezala eman alizateko zenbait aholku eman nahi dizkizugu. Edoskitzea, biberoiaren bidez. Aurrari biberoia ematen zaion unea egokia izan daiteke bere behar afektiboak asetzeko, behar nutrizionalak asetzeaz gainera. Horregatik gomendatzen da esperientzia hori bularra ematearen ahalik eta antzekoena izatea. Beraz, saia zaitez biberoia presarik gabe ematen, aurraren begietara begiratuta eta bera elikatzeaz gozatuta. Garrantzitsua da eskariaren araberako edoskitzea egitea, ordutegi bat ezarri gabe. Zure aurrak markatuko du xurgatze ritmoa, aldi berean xurgatu, irentzi eta arnastu egin behar baitu. Nahi duen kantitatea jan dezala eta behartu biberoia irenstera. Biberoia ondo edan alizateko lehenbizi jarri aurra bizkarratente duela eta biberoia horizontalean. Horrela bere ritmoa markatu alizango du eta hartzen duen kantitatea kontrolatu alizango du. Begiratu aurraren begietara atetina eskaintzen eta bilatzen laguntzen diozunean. Ez behartu prestatutako esnea amaitzera, aurrak asetasun seinaleak edo gehiago nahi ez izatearen seinaleak baditu. Aldatu besoa bularrarekin egingo zenukeen bezala, hartu ne horretan edo hurrengoan. Horrela, aurraren ikusmen eta entzumen eremua behar bezala garatzen lagunduko diozu. Tetina ahotik ateratzen diozunean, emeki egin, tiratu gabe. Atera ahoaren albo batetik. Baztertu prestatutako formularen soberakina, ez gorde hurrengo hartunerako. Bide hau lagungarria izatea espero dugu. Gogoratu, beti izango gaituzula laguntzeko prest Osakidetza eta profesionalok. Eskerrik asko.